Zakagarreko 20. domekia. Lehenengo irakurgaian ikusten dugu gauza barri bat. Iragarrita dago salbazio eta zuzentasunezko antolakuntza. Baina barritasuna dago salbazio orain arte betoa jarrita ebenei irakarten jakela. Atzerratarrei, izakek bera salbaziorako dei unibertsal hori aurrek usten dago. Danontza da salbazioa, eta bakotzaren esku dago dei hori erantzutea. San Paulo judu ez diran guztiei, hau da paganoi tartean giuri zabalduko diutze dei hori. Emakumeena kanandarra, hau da, atzerritarra, Mateok beren nortasun aitatzen berarraz, arraza aitatzen dago eta. Jesus badaki bere misioa Israelen bete behar dagoena. Horsegatik ez dino zer, ez dabil eta bere ospearen bila, zeinuen kasuetan sendatzaren. Oinarri dan eta bere buruarengan konfiantza osoa izatera, daroan fedearen bila baino. Jesus egaz iritsiko da erreinua, bere hitzaren eta zeinun bitartez. Ikasleen bitarteko txada be interesgarria da. Mateoren kristau alkartean, paganoak onartzen da bezan zailtasunak erakusten dituta. Eta Mateok beraz zera gogoratzen dutze bere alkarteko kristauei. Jesusek paganoen gaban be aurkitu ebala fedea. Eta horrezegatik arek be Elizako kide izan leikezala. Jesusek miretxe egiten dau, emakume atzerritar honen fedea, eta emakume horri heldun egingo jako salbazioa, sendaketa erara. Geu be paganoak gara eta be Espiritu Santori eta San Paulori esker salbazioa heldu jako lehikoko horrengan dugun fedea gaitik. Gure fedea helduz doanaren seinale hain zuzen. Eziak bota eta abegitxoagoa egiten gaitxoala da. Zenbat eta hundiago eta argiago izan gure kristau nortasuna, orduan eta gaitasuna hundiago izango dugu beste erlegioaren bat autortzen edo beste bide espiritual bat egiten dagoena hartzeko. Eta beragaz hartu emona izateko. Kristogazko hartu emon afektiborik ez dauan fedunak ez daun nortasunik izango. Eta honean uneko joeran arabera bizi izango da. Ez da egiteko arraza. Alde batetik bere gure kultuan bestean intimitate autonomia respetatzen dugu zelako. Bestetik laster jarten gara defentsan eta ez dugu ezer arrizkatzen eziak botateko. Horretzik itxi eta etiketarik ez jartea da eziak botatzea bidea. Pertsonak beti egon behar dabe gure horretzien edo euren jokaeran gainetik. Beste alde batetik, gotxainen zinodoak da egiten duzku besteak entzun daiguzan, eta horretarako ez dugu psikologikarik ikasi behar, baina ezinbestekoa da, bioz abegitxu eta arregile izatea. Jainko, ondasun ikusezinak daukazuz maite zaituen entzat, biztu gure bihotzean zure maitasunaren garra. Zu gauza guztietan eta gauza guztien gainetik maite izanez, kokaz batu geinkezanak baino handiagoak diran, zuk agindutako ondasunak lortu daiguzan. Eukaristia jangoikoaren maitasuna kokatzen gaituen otoiz batekin hasten dugu. Zabali dagoan eta ondasun ikusezin erren irrika dagoan maitasun horregaz. Ondasun ikusezinen irrikak jangoikoaren maitasun hori gure bihotzetan eukitera garamatza. Jangoikoaren maitasunaren samurtasun hori jainkoa bera orotan maitetu alizateko, urkoa maitatzeko modu bakarra baita. Hori horrela da gure bizitzako une askotan ager daiteken norberaren maitasun. Egozentrismotik aldatzen garalako. Joraren promesak lortzeko bidea da. Jauna gure doaiak euren bidez hartu emo miragarriak dugu zugaz. Egizu zeuk emondako eskeniz izan daigula zu zeu hartzeko grazia. Oparien gaineko otoitzan aldez aurrotik autozen du jangoikoak eskeni duzkunetik abiaduz truke miragarria egiteko. Berezi dugula berari harrera egitea. Honen guztiaren esana izakona jangoikoaren presentzia reala autortzea besterik ez da. Une batzuk lehenengo guk eskeni dugun horretan, jainkoa bera da gure alde egiten dauana. Berak gure artean jaioaz, gizon emakume barri egin gaitu,
Gurutzean hilez gure pekatuak ezerestu ditu. Hin artetik biztuz, betiko bizia monduzku, eta zugan naigonez, aita guzti santu, zeruko ateak zabaldu, diuskuz. Urtean zarreko domekako laugarren prefazioa, salvazioaren historioa. Prefazio honek giza salvamenaz berba egiten duzku. Gaurko evangelioari oso lotuta dagoen zerbait. Salvazioaren bilaketa, Kristorekin alkartzetik sortzen dela esaten dizkune. Izan be, prefazio norabide berean doa. Kristoren jaiotza da, giza ezaera barritzen dagoana. Zeren gizon bategaitik eriotza beste betegaitik sartzen bada bizitza. San Paulo gogoratzen duzku, eta prefazionetan agertzen bada biziagaz jartzen dau. Bere pasioagaz zeruko bidea erakusten duzku eta pekatua suntzitzen dau Jesusek. Bere berpizkundeagaz erakusten duzku eriotzak ez dauala, azken berbie. Baizen eta zeruko atea egiten dauela gutako bakontzarentzat. Bere igoeran prefazioak esaten duzku moduan. Erakusteko modu bat da, eta ez dezaguna ahaztu Kristori jarri gaituela salvazioaren bidean. Jaranagaz lortu handiago dagoela, eta bigarren erantzun gizak egiten dugunagaz alderantziz baino. Hauna. Sakramentu honetan kristogaz bat eginik, zure errukiari deika gagoz, apalik. Izan gaitezela lur honetan zure semearen irudikoagoa, haren zorion bera izan daigun zeruan. Eukaristia maitzeko, jaunaren errukia eskatzen dugun Kristoren sakramentuetan parte hartu dugula gogoratzen dugu. Sakramentuak miserikoria eta grazia iturri dira, eta hori da guk behar duguna. Kristorekiko gure egunerokotasunean konfigurazioari sakontzeko. Izan be, Kristorekin konfiguratzen ez bagara ezinezkoa da gu egotea eta jangoikoaren irudia eta antzekotasuna zer garan erakustea. Jauna, gardenduz, jangoikoaren gana garabatzan bidea, dala erakutsi bizi eta dakigulako.